Kaixo, gu gara Idoia eta neska hau baten ondun da Xuri, gara beratarrak eta gaude Labiaga ikastolan. Esplikatu behar dizuegu tribuen berbak jokua. Badaude bi talde. Talde bakoitzari ematen zaio bi kartel. Eta txarteloetan badaude hitzak. Gero badire bi neska, badutela definizioak. Eta neska horiek galdetzen die talde bateri definizioak. Asmatzen baldin badute, segitzen dute talde hori. Eta persona iguala. Baina faiatzen baldin badu, daude fila batin, orduan, induna galdera, induna asmatu, faiatu duna joaten da atzera eta segitzen du hurrengo. Mion hasten da hasieratikan, lehenbizko galderatikan. Eta ora denbor guzia, baute minuto bat. Nahi duten galdera guztiak aukeratzeko eta asmatzeko. Pues jostatu behar gara tribuaren berru batara, eta gauza da. Eramarrezkizuegu definizio batzuk. Eta zuek izanen duzue hitzak kartel batin. Orduan, erantin definizioak, pues adidez eraten dugu, inutia euskaraz, eta da ilupa. Eraten mazungi, segitzen zuzuk, eta bazuk punto bat. Nione, eraten mazu gaizki, joan barazara atzera, eta batxuzu 0 punto. Orduan, urrenguk hasi barra da berriz eraten definiziuk. Eta hola, izan entzue minutu bat, iteko 6 definiziuk. Ulertu duzue? Bai! Bat, bi, ja. Zerbait usteltzen hasten denean. Horrengoa, sobera denbora. Astearen bosgarren eguna. Aste osoko tarteko eguna. Baserri batean teilatupeko solairuan altegi gisa edo erabiltzen dena. Belarra azten den landa. Gihar zerrendak tartekaturik dituen urdaia. Bai. Aitzoki, 6 punto! 6 punto. Vale, maksimo dela. Eta guai, bertze taldia. Bat, bila. Zure eta kideko ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Zorroztaria. Ez, zure eta kideko ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Bai, lurra lantzeko eta arrotzeko erabiltzen den tresna. Ez, zure eta kideko ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Aizkora. Bai, lurra lantzeko eta arrotzeko erabiltzen den tresna. Aitzurra. Bai, inausteko eta sasiak mozteko erabiltzen den lanabesa. Sega. Ez, zure eta kideko ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Aizkora. Bai, lurra lantzeko eta arrotzeko erabiltzen den tresna. Zorroztarria. Ez, zure eta kideko ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Aizkora. Bai, lurra lantzeko eta arrotzeko erabiltzen den tresna. Aiotza. Ez, zure eta kideko ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Aizkora. Bai, lurra lantzeko eta arrotzeko erabiltzen den tresna. Aitzura. Bai, inausteko eta sasiak mozteko erabiltzen den lanabesa. Joarea. Ez, zure eta kideko ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Aizkora. Bai, lurra lantzeko... Hala, lortu zuen bat. Orduan, irauzite beraiek jokoa. Beraiek asmatu juzte 6, eta zuek asmatu zuen bat. Bale? Orduan, beraiek lortuko eta 2 gometxa, eta zuek bat. Zuek kartela. Zuek bi puntu, oza, bi gometxe. Zoain zuen irauzi. Aitzoki, Euskara. Jone, kontzi, ni euskaraz ikasi nahi dut. Nik ere, ez du nahi hemendik urte batzutara euskara. Badakit, ikastorak ditzen dugu. Badakit, herriko etxari galdetzera joango naizea baimen ematen digun. Bikain! Baikan dago arriskua. Hurrengo egunean, Pasaitza? Euskara. Zerran zera. Pasaitza? Euskara. Pasaitza? Herriko etxari galdetzera eta baimena eman digu. primeran!
Etxe, joan nahi, ikasleak bila. Bale, guk lagunduko dizugu. Bale, guazen ba. Agur. Eguno, Maria Luisa. Ikastola sortzen ari gara eta jakin Ikastola bat sortu dugu. Nahi baduzu zure semeak gure ikastolara etorren daitezkete, goizko behatzetan plaza, bale? Agur. Egun plazan. Edarte, jo. Urrengo egunean goizeko 9etan berako plazan. Listo, ikastola primeran gelditu da. A ber zenbat ikasle dauden, a ber. Ai, ikastola, lehenengo eguna. Goazen ikasleak. Gaur onjobia joango gara. Goazen. Kaixo, Pili. Ikasleak etorri! Egunon. Egunon, Labiaga ikastolan gaude, Euskararen egun ospatzeko, eta goizin egin dugun mingain luzeren finala ospatuko dugu orain. Finalera ailetu gara. Jarribarra da talde bakotxa bere papera dauden tokin, eta segun zenba denbora irabazi duzuen,
pues imara duzue ordenatu hemengo hitzak bere taldin. Eta orduan, bazue irauzi duzuen denbora horretako. Eta irauzi duzuen denborakin, gero erraten dugu lekagan ja, ematen jozue buelta, eta aztentzate sailkatzen, bakotxa, uste zuten lekunde. Talde guztiak prest? Bai! Talde guztiak prest! Berriz, talde guztiak prest! Bakotxa dauzkoa. Bai, venga! Batxo barro. Venga, va! Labiaba? Bai, mendia, aitongi! Ah, claro. Errotacho. Errotacho izainan. Argi. Es que si es herrian eta auzua. Badaude bizia. Man buelta. El zaurri. Errekak. El zaurri. Auzoa. Abai. 6 segundo. Más segundos. Erreka non dire? Erreka guztiola. Dago. Sastrako. Bai. Tipitoa. Bai. Zarraia. Matxain. Urbita. Malkor, bai, lau. Bale, zema datuz hemen. Errantzu zurizagar. Ez. Punto bat. Labiaga, ongi. Idoia? Idoia ez. ¿Cómo que no? Idoia da mendiba. Da mendizko jo. Idoia ez da. Da paraje bat. Zer da orduan? Paraje bat. Dagoan. Ah, mendiba. Zora ez da. Santa Bárbara bai. Esko biber keixan. Eta Montoya ez da, hauek ez da. Irtua bazue? Ez. Tipito. Zimista bazue? Bai. Atxonarri, Tipitxarri, Mandela, Santa Bárbara, Li, osatorrata, Sarro, Erentzazu, Arregi, Lau bat. Mandela, Ala. Subia. Susfela. El tipo de Susfela. ¿Caxier? Sí, el tío de Suya. El Taurria. Cago. Yecueta. Bai. Altzate. Bai. El Zaurria, bai. Ilecueta, Altzate, eta jazta ez? A ver,
ber. Azten gara ziratikan. Ubitan zenbat dakizu? 3. Egotan? 5, 10, 10 gehi bi, 12. 13. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 puntu, ongi. Lehenbiziko, inbarra duzute aukeratu norri izan behar den lokotxatan, bale? Lehenbizikoa paratu eta bigarrenak kendu eta hola. Bukatzekin paratzez eta kentzez lokotxak hasten dire txinga, korrika. Eta txingak eman behar dute buelta konoareri, buelta eta pasatu bigarren pertsonari. Honintza, horko bat Joan barra da. Bigarrenak egiten buelta, hasten dire zakoak. Eta zakoak eman behar dute buelta osoa kono urdine dati, bere taldeara aietu arte. Eta gero bigarren zakoa, eta zakoak bukatu ondoren, korrika. Eta... Korrika 3 pertsona. Bai, korrika 3 pertsona. Korrika egin ondoren paratuko dire berriz Bigarren txinga, taldi, bigarren ronda, paratuko dire dena txingak berriz, buelta konori eta korrika. Iguala. Bai, berdina. Eta gero bukatzeko joan nahi gara eta egin duan sokatira. Olertua? Oik hori da. Vale, hori da guantan. Eta
Venga, bertzaldera, vuelta, orain, aldatu aldez. Karisoka. Bat, bi, ja! Está bukatzen ari ja. Mira, azkenik nezute. Ni Naroa naiz, eta hemen berako Labiaga ikastolan gaude. Orain, Euskararen eguna denez, jokuak ari gara egiten, eta joku hau da, txartel batzuk daude mahai gainin, eta bakotxeak hartu barra du txartel bat. Eta jarri barra du kopetan ikusi gabe. Txartel hori izaten alda edo objektuak, edo animaliak, edo sentimenduak, eta galderak eginez, asmatu barra du zer den. Kaixo! Ni Imagi naiz. Ni Ziortza. Ni Ainoa. Eta hemen gaude margotzeko taileran. Pues hemengo taileran aurpegi margotzen dugu eta pankarta bat margotzen da. Hemen pankartak. Segaren mailakoa da. Eta hau dena gu antolatzen dugu. DBH bat, 2 eta LH bat, 2, 3, 4 eta 5 entzat. Hola, egunon, ni naiz Aimar, eta hemen gaude mahai jokoen tailerran, eta hemen egiten duguna da nahastu klase honitz eta dena jolastu batera. Horreratuak belarrietan zehazka kantak, Amabotsaldi zentzundako hitzak, gaurri gainean dantzan dakartzak. Batuz batua ja kenduz batuz amabotzamaua. Hola, gara hemen gimnasioko arduradunak, eta hemen iten dutena da dantzatu. Dantzatu edo kantatu. Eta jartzen dugu kanta nahi duguna, nahi dutena beraiek. Eta holaxe, ongi pasatzen dute. Dago hor, arbelan hori, pertsona dantzatzen eta Inbarrazu berak egiten duna. Inbarrazu imitatu. Eta pasatzen dute abitzongin, otatzen da, eta dena gozatzen dugu.
lehenbizko talde arrandu dute pasatu dutela gitzongi, eta nire ustez, inbeharko zela hau urtero. Jazta. Euskaren eguna ospatzeko agitz berezia dela urtean behin eta merezi duguna. Favorez solastu euskaraz. Euskaraz bizi nahi dut. Hola, izena dugu Iraia eta Naikari. Eta gara Labiaga ikastolako 6. mailakoak. Gu gaude hemen zirkoa izena dula txoko honek. Eta aurten antolatzen dugu gu 6. mailakoak hori Labiaga ikastolako euskararen eguna eta gure txokoa izan da zirkoa. Eta hemen baitugu gauz desberdinak. Txapak, hori ikusten zuten hemen. Zangoak, monoziklo eta horako gauzak. Eta ere bai baitugu diaboloak eta txapak ere bai. Eta antolatzen dugu hemen betiko patioan. Txikiak gustura egoteko laguntzen diegu gauz zaietan. Eta antolatzen dugu beraiek gustoko duten gauz bat dela hemengo kanpa parakaidasa eta haitzen dire eta jostatzen dire zabaltzen eta jostatzen eta sartzen barrenean. Eta baita txiki anta handientzat baitugu zangoak, zango handiak dela zaiagoak tordun txikiak gustura egoteko ekarditugu bertze zango mota batzuk txikiak. Eta laguntzen diegu jostatzen hemen eta saiatzen ez erortzea eta ongi pasatzea ere saiatzen gara. Hau bani Lorea Agirre naiz, ikastolako ikasle ohia eta orain momentu hontan ja ikastolako guraso. Bere gaiaren ikastolan ikasi genuen eta orduan kuadrilla eta lagunak denak ikastolatik ateratakoak dire. Eta beti oroitzen garena da hurbiltasuna eta bertako goxotasun edo komodidadeaz. Aurten gure neska izadi ikastolan eskolarizatu dugu eta hartu genuen erabakia izan duzen begiratuta beste eskolek ere eskaintzen zutena eta gustatu zitzaigu momentu hontan beraiek mugitzen duten edo metodologia.
Azken finean hurbiltasun handia ikusten dute ikasle, irakasle eta gurasoen arteko harremanean, horri garrantzia handia ematen zaiola azkenean eguneroko bizitzarako ere, eta horrek ematen digun aukera da pixka bat egokitzea edo aurraren beharretara ere bere heziketa egokitzea, eta hori eskertzeko zerbait da. Guk Labiagan erabiltzen dugun metodologia konfiantza pedagogia deitzen dena da. Haurrak beraiek konfiantza hartu behar dute, bai gurengana, tutorengan, bai sartzen diren leku berriengana ere. Zertan datza hau, haurrak gurasoekin sartzen direlikan, tutorengana jotzen dute, irakaslea bilatzen dute, eta beraien izena saskibatetikan hartzen dute. Horrek laguntzen du, beraien izena lehenagotikan identifikatuko dutela ere. Irakurketa idazketa lantzen duzu, sartzen diren momentutikan. Gero, hor bakotxak aukeratzen du non jolastu nahi duen. Hau da, bere kabuz erabakiko du non ibiliko den gauzak ikasten. Poliki konfiantza hartzen doan enean, joanen da bertze eremuak, bertze espazioak eta miatzen. Matematika, hizkuntza edo zein eremutan gauzak nola diren. Interakzioa handia sortzen da, eta interakzio hori erabiltzen dugu hemen egiten ditugun ekintza guztietan. Txokoetan edo espazioetan jolasten ibili ondotikan sintonia egiten dugu. Sintoniarekin egiten duguna da bai girua, bai gure burua lasaitu, lanian hasteko prestatzen gara. Gure lan egiteko modua proiektuka da. Egiten ditugun lanak taldetan egiten dituzte, batzutan adinak nazita errandudan bezala, bertzetan euren adineko taldeekin, eta ikasten dugun guztia edo prestatzen dugun guztia helburu batekin egiten dugu. Adibidez, egin genuen lehenbiziko proiektua, ikasturteko lehenbiziko proiektua izaten da 4 eta 5 urtekoak ikastola behatzen dute, irakasleen lana, irakasleen izenak, bertze gela guziak, eta 3 urteko lagun berriei azaldu bar diete, zer den ikastola, zer egingo duten hemen eta zer ikasiko dugun. Behin sartu garelikan, aurrak beraien tutorengana edo irakasleengana jotzen dute, saskitxo batetan gelako guzien izenak dauzkagu, eta bakotxak bere izena bilatu behar du. Behin izen hartu dutela, bakotxak erabakitzen du ze txokotan edo ze espaziotan ibili nahi duen. Beraiek bere kabuz erabakitzen dute, konfiantza ematen zaie. Aurra gustora egongo da, berak aukeratu duen lekuan. Poliki konfiantza hartzen doanean, bera miatzeko, esploratzeko gogo hori piztuko zaio. Eta orduan, bertze txokoetan, bertze espazioetan mugituko da. Azkenin gure helburua da aurra konten, gustora eta konfiantzarekin egokia. Ni Pilar naiz, eta orain dela 42 urte ikastola honetan, Labiaga ikastolan hasi nitzela lanean. Hasierako urtetan, lehendabizi egon ginen herrikotxeko gela batzutan eman zizkiuten, eta han hasi zen ikastola. Ni naiz bigarren andereñoa, lehenbiziko izan duzen Pili, eta ni bigarrena. Eta han herrikotxean hasi ginen, ni berez 30 aurrekin, hasi lehenbizkurtin 15, eta gero nik ja 30 aurren nituen. Kopuru handiak eta gurasoak inplikatuak pila bat, nahi zuten euren aurrak euskaraz ikastea, zeberantzen erdalgiro handia, eta eskolak ere erdarazkoa ziren, eta nahi zutena zen pixko bat euskaraz ikastea, eta baitere metodologiare desberdina izatea ez, gure metodologia zen denak lurrin jarrita, liburu gutxi batzukin, denak kanpora ateratzen ginen gauzak ikertzera, gurasoan laguntzakin, zeume hau nizkintun, eta gurasoak hasieran pila bat laguntzen ziguten, bai aurrak zaintzen, bai ikastola gero akautu ondotik dena garbitzen, gauz guzitan gurasoa pila bat inplikatzen ziren. Orduan, ilusio handiakin gazte-gazterik hasi nintzen, eta agiz gustoko lana nuen,
eta pila bat gustatzen zaituztela haurrak, haur txikiak, eta beti-betitantik ondu naiz, beti aurrezkuntzako haurrakin, eta oso pozik, eta berako ni berez arantzakoa naiz, baina beran bizi naiz ja, eta sentitzen naiz beratarra bazala, gustura, eta gurasukin eta horrela harreman handia dugunez, ongi, aiz gustura gondu naiz lanin, eta nago bainik lanean, eta agiz gustura. Gero herriko txetikan, bigarren ikastetxe izan genu lagunetxea, eta lagunetxeara pixko bat hobekigo egokitu ziguten gurasuk, solairu aparatu ziguten, komuna berriak, eta hor nolabait, gero hain un patio handi bat, aurrak jostatzen ziren pile bat eta ongi, itxiletola, herrikotxean genunan kanporatetzen ginen eta eskalera, tantan ibiltzen ziren, auzoko jendekin eta jostatuz, eta berriz lagunetxeak emantzen aukera handia patioan aldetik eta egoitzen aldetiken ere bai, ja kalefazioare gehiago, eta joan ginen pixko bat gehitzen eta gehitzen materialare bai gehiago, hasiera batin errandu bazala ez genuen apenas materialerik ezer ez genuen, eta orduan hemen gobian dereño Aranibar, espeta bera izpak, irunan lan egiten zuten, eta eurek ekartzen zizkuten fitxak eta ereduak, eta ekeri begituz, hor joan ginen gure materiala sortzen, baitere gero bortzi herri mailan ere ikastola berdin sortu genituen, eta baitere bos herriko irakasleak elkartzen ginen, eta hor baitere materiala egiten genuen. Gero hortikan, pasatu ginen, ja 5 urte zituztelikan, Altzateko ikastolara, eta gero oain dela 20 urte, oain gauden egoitza honetan, berria intzen egoitza Nafarro oinezko dirukin, eta hemen gaude egoitza berrian. Gauzak aldatzen joan dire, material aldetik, eta hoekio prestatuk, eta dena aldatzen joan da, egoitzare hobegoa, dena hoekigo, eta baina gurasoan implikazio hori hasierak urtean bazala ez da. Orduan zen askoz inplikatu zauden gurasoak, gustura egiten zuten lana, ezer errangabe, gauza aldatzen joan dire, eta bertze harreman klase bada, ez? Gizarteare aldatu da, eta aurre aldatu da, ez? Baina hemen jarraitzen dugu, eta gustura lanean. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona hundiak. Pequeño comercio, grandes personas. Laktu yogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.